Abos jaun Andreok, 2019ko Euskal Herriko bertsolari txapelduna Harri López Diabetxuko, Josean. Bai, Xavier, finale harra ikusi diuta zorionak, eta merezitako txapelduna, Titiriteroak, bagaratz gara zergara, emagiztak jarraroak, unea surrealizada, kontrakoen kontrairoak, taldekoen algara. Zein gusten zauz bizota? Ebaitu, marrazki bizigun berri batzuk. Marrazki bizidunak, eta euskaraz, zer dira, eta baten, eta behirun amaikan. Bai, beste guztie boto egin ditek, baina horrek etzio mehitu ikentzen, Auskalo Xavier, hipertxotan zeitu bauan. Josean, lotxa barrituko nauk, Bertzo bat. Bai, bizotza. Zerrende pilo, zerrende. Metro terdi neurtzen dituen buztana. Metro terdi neurtzen dituen buztana. Metro terdi neurtzen dituen buztana. Naiz bizitzaren zale, sarri zirri, jarra jerri zerri, erreari zarri, tarren gura hurri. Egunen batian bertsolak izango naiz.